honetako. Bai. Batak bat beste dira. Bai, kanta baskoa egin, zinuk akordeu. Zin akordu kantak. Zenbat egiten? Nik ez duaz kantu. Zenbat, 3, 4, 5, zenbat? Kopla. Kopla, bene... Agarrados. Hori, inezenean hori da beste dugaz, leunaz da, generalmente jo zizindu hiru bitxitzu da, lau edo bost, behaliketez, hiru bitxitzu. Asko lau bost. Horti beste dute, horti lau edo bost, generalmente iziten dira bost. Generalean nik akostumbre de hiru. Generalean akostumbre de hiru. Eta zein deko izenak joteko partea? Triki-triki, ala batetik besterako, ala... Hemen esateak oin izango da modu hemen beti jote izan da. Beti jota bat. Bai, beti kostumbre hori xe. Oin zutorri dan zaizin, ona zikan, ona, Bai, zinari jota bat. Eta beti egin da... Jota eta forme. Bi zuinekoa, eta gero abesti bat, kopla bat. Hiru kopla, hiru. Baina bi artean. Bi zati? Bai, bizati, bai. Bati, ez da? Bai, bizati de gero kantea. Hola. Eta bi zati hau antzeko dira, berdinak edo? Ez, bardinak ez. Bati joten dituen bardinak bi benido zuak egun dio. Bi beti lehenkoa, gero bigana beti diferentearen. Da gero agarrue. Bai, gero kantea. Hori, eta agarroa. Bai, gero kantea. Agarroteko kantean agarruna da. Amore bietako bizia lagune. Karrik egun barik, artine lagune. Artixu lagune. Porque, Neko? Bai, horreindik bai. Artiko? Ia urgo, etorto bati lazo nosia, harina babixu bai, ia preparetan bagara, etorta mazeria, ala bat, Telefonoi badako zer, ez? Telefono nik ez. Ezin duri pini? Pinteko urteo kartoza behar egin. Bai, nik pinteko ala koldo. Telefono nik ez. Bueno, beste gunean, Gero beste osa... Nortuko... Nire invento, hau emeti pinteo. Zenik egun dozatxo, lehen joten nuen gaztetan de betia. Honegar pakar, emeti, beha nik bigez, oinuzetan nakazean hori bigez, etot egundo jo, da ezin iziten da manak egundo. Da gero nire inventen nuen koño. Sujeto egiteko, honegar, sujeto, Elegante hola, sujeto hau, kosia. Bueno, eta... Esan aldeuzkizu zenbat urtekoa zareten, noiz hasi zareten hori trikitrista eta panderoa joten, norekin? Hori urteana, esango dut. Ikese lehenago, ikese ezak. Ni soñetan gizten, hasi nintzen, amabi urteka, nik berbaitu dugu, tratamotu egon nire... Arantzazure, arantzazure non zan, soilari bat egin izena popon estatutik, Pedro egin izena popon estatutik. Arantzazure, hasi ikizten. Popon estatutik, bai. Izena bai, izena bai, popon, dana popon, Pedro egia, Pedro egia, popon, da mundu di popon, beti pimpon, popon. Dolantxe, eta gero, garegasa, Eta panderu jole nola egin zuen? Bueno, ara nik panderu jote fikorik ez dut inozuki, Segundo, bez esateko moduen, erromeritatik, nebile orduan bat agertu zuen, behar ez dut neuke, oin urteokaz, hori gaz, bilin, eta gero, hasi nintzen Bilboko batera, Bilboko batera. Juan Rodríguez zana. Ikisten, arega, asan, emeko pizkaio, kampeoa zanak, Juan Sordo, Izena? Juan Rodríguez. Da, are, jodu gati, orduan, trabik edo izan eben? Trabik. Trabik da, Gaitera, hartu zeilueteko pasia ez, ramikoa. Bea, usazola duen nobi bateo eta izan duten, azten
baten betikoan. Da, aregatik izan du, aprobet. Eta hemen dekozu argazkiak? Argazkiak zuretako, bai. Bai, zu bere... Gero zintzen, nik joten nuen plazan, 14 urtean. Zu beste egunean 14 urtean, bai. argazki batzu daukazu. Non? Zuetako? Plazan, leheneko, azten nuen plazan, leheneko lemoan. Mío sí. Por eso, pero los dos, no estáis los dos. Urtebetean jo nuen, urtebetean, lemoan. Gero, beste urtebete, bilaron. Epidio, que... Da, bueno, bakarrik podekunik. Hau zuzera, eta? Hau zara, zu? Bai. Hau, bai. Bai, hori zera jo betenean, pan planda, gero beste urtebetik horren. Igorren. Jai. Atera zu, gurekin. Hango jaietan. Urteko plazea. Horri, 3 herrietan, 3 urtean. Da, gero ni soinu ninak gustu alitzen, ni sabite, katiten soinu eta gero Honegaz, lehenau joten gendu galderisteko bio. Da gero Hau izen. soinu egin zen bi, gerradukora, da gero soinu bi, gerradukora orte zizan, da gero Zato txien. hori urtean baino gero soinu egiten ezer bari, ez jo bari. Txatu, izen bat? Txatu da hau eta hau da... Jose, gure Jose. Txato, hori muile ditu behar, pandristea, pandristea. Horrek Pedro, que unixena, danak esatu Bai, txato, beste izabez. Onda, Igorretan? Egite da hori kontxe batek dugu ontsi 3 urte. Bai, 4 urte. Zegin izu hor? Gerra denbora duztu. Suerti, bai. Da gero, 20 urtean baino gehiago soinu barik. 20 urte? 20 urte edo gehiago soinu barik gero. Bueno, gero pigu. Da gero aldeak koño ikusia seme batek ikusi koluko igual da soinu erosinga eta asiatan. Alde, arrateko tranbile, akabut, gero una zertzalea karrikinden orduan. Gero soinu erosin duen 10.000 real. Hau artean, hor Juan Pablo Díaz zen artean. Hori, seko... Ba, ni pintzeko. Hau de... Hor artean, bai. Eta, non? Da gero, Mira, bai, esan... atxikitzen narratiegaz, kulu narratiegaz, munduri mundu hor, eta ardera gero soinu eroste bedamot, soinu eroste amutu, sardeak, zate urtean soinu hori torrerekik, bueno, holan txeta, gero horri nostean hasi nintzen horrikaz. Leon da, Marizia etorri, koño, ia eurikaz joango nazar. Zali baina nuen kanari bet, joateko, eta gero hor sekaz, hori xa. Oinarte, eta hori urte bete nabil, zeba mediku izata, ez esposa, oin nabil. Betrako eskola. Noiz jaio zinen? Ni bederatziko urtean, 30 de agosto de 2009. Lanu, hemen? Hor beste txabaten, beti hemen txe, kaserio zabalgoiti dukone dizuna. A ver, José, y Pantera, nondi atitzen ni. Ni... Ke? Ez erratzen? Beste bat handia, bada, haiko zizu? Ni dekoaz iruta zazpirte, en el año 15 nacido. Eguna? El 18 de agosto. Hemen Igorren? Bai. Negozien zegoen egorezeko barrio Iurrabasa. Zelan hasi zinen ikasi? Egizten hasi zintzeni, Familiko... 12 urtegaz, 12 funteagaz. 12 funteaz afanderiztea. Ni 12 urtegaz hasiaz jo nahi bepidea. Amarekin. Hau ustuzu behako, zu, hemen deko, foto handi bete. Fandero zar bat. Gero almaio nazan Bilbora niri barri ikartu. Hemen deko foto handi bete, hau ustuzu. Bai. Haiko zizu? Ez, horren Niri almaio bainatan Bilbora, sarra balapa txita eta eskola baliota, gero Bilbotik gero barri.
Eta gero 18 urte artean, Anbarrioan bertaneko ginen soinularie. Amade puntek eta bi urtetan nintzen, bandero baiarekin. 18 urteaz? 18 urte artean. 14tik 18 urtera. Jose nun, Amagaz da barrioko akordionistegaz. Jure bat, zure bateko Ono zuzen zigual. Ono begira dut botoia. Pero kontu delante de la cámara. Sí. No, parte. Delante del Gero zen gerra denbora. Gero, gerri. más lejos, un poco más lejos. De gerratik torri orduen, gerri gaitu. Más lejos. No vuelvas, no Gero, vuelvas. amazortzu batetik hogeire, honitzen jo, probarik izan, simulari hangoa egiliz. Como un 10. Da gero, hogeta mila zazintzen. Un más lejos. No, honegaz, alantzemen, jorgatan makarik, honegaz. Ahí es lo más que se coge muy borroso. Jorgatan aurki partidu tarot. Oso urte barratia, zibili orduen. Hemen dana istorbue, dana hemen... Ba, Gabela, piperra edo... Aldean egon kontu, Bueno. Eta beste bertso goratzen duzun, beste kopleak edo. Ba, joakin asko lehen asko kantanu, baina askire sinatako dugu. Ze askotan izena askire akordu guzi. Oto txanik, hankak apurtu nutxenik egu, ez dut entrenamentu behin de, aiztu. Zer egin zenun? Ba, neuk ikisiek. Ba, amak arnaztean, olantxe, neuk... Ino horri ikasten di bilibari, amak, amotu, iriapu, horretanak olantxe dira. Eta gero ino, amanaka aiztute da dut bazi, neuku berezik bizikoak.